Opa, Lutopet geha, zarauztik gatoz eta gure emanaldia ostiralean ikusi galko zue gaueko 10:00 11 telebistan. Ez faltatu. Nera bezaroan, musika taldea sortu genuen zarautzen beste askok bezala, eta hortik ezagutzen geha, hortikan dakau harremana, eta hori gabe ez ditzake posible orain Lutopeten egiten dugun hau. Zarautzen antolatu genitun, jam sesionak, eta hor ausartu nintzen gitarrekin bakarrik altxatzera, eta kasuali lagunak zeuden bertan, eta etorri ziren laguntzea, akompainatzea. Hortikan, itzien genuen eta zegoen, honi jarraipen eman behar diogu. Zeginan garajean batzen, eta hortik atazen Lutopet. Olako ekimenak, nahi iritsi zaizkit oso beharrezkoa diala, falta diala gainea, Euskal Herrian. Olako ekimenak bertako musikariak altxako ditun ekimenak, referentzialtasun modu bat lortuko duten ekimenak. Eta postekoa da Maika telebista eta elkar olako ekimen baten murgiltzea. Bizkat, gaur ekarriko ditugunak dira hainbat artistaren abestiak, euskarara ekarriak, Arkaitzkanok itzuliak. Eta guk moldatu ditugu musikalki.